Arratsaldeon eta ongi etorri gaur Joan de Lizarazu aretora. Gaur kontan ikusten dezuen modun esposizio edo erakusketa berria daukagu aurkezteko edo inauguratzeko, eta gaurkoa Josu Garairena da, artista ere hemen daukagu gurekin, eta hola pixkat lau hitzetan edo askok ezagutuko duten arren azaltzeko, ez da? Arrasaterra izatez, Oñatin bizitakoa ere bai, eta oin Legazpin hemen gertun. Esaten gendun modun, argazkilaria izan da eta da bera, lehiaketa askotan ikusitakoa, sariak ere bat baino gehiago, igual entzutekoena edo ezagutuko deguna gehienok argizaiola sari hori, hori ez, igual ezagunena izan leikelako denontzat. Sari lehiaketa eta argazkikintza tradizional hortatik edo hortatik haratago, igual aldaketa, usnarketa eta aldaketa hori ez, alde personalago batera jotzeko joera, grina edo gogoa. Eta bide hortatik igual da gaur sortutako edo ekarritako erakusketa hau, pixkate impresionismotik abstrakziora dijon hori. Erakusketa bai, baina igual bidean pauso bat da ez, eta bigarren pauso modura ere erakusketa bakarrik ez, baizik eta liburu bat ere badago edo badator. Eta nik uste Josu beak askoz hobeto esplikatuko digula bai erakusketa, liburua eta ibilbide guzti hori eta zergatia ez da. Mila esker etortzeagatik eta hitze horreikatik. Erakusketa da lan bat, hasiera edukiko du, esango nuke orain dela 10 urte hasita, teknika honekin lantzen, eta naiz da teknika desberdinak egon lan hau egiteko, nik bat bakarra aukeratu dut erakusketarako. Nire asmoa izan da pintura impresionistara hurbildu ero imitazio bat egitea. Pintore impresionistak lan egiten dute kanpoan, kalean, ez dute estudio lan egiten. Orduan momentuko argi eta momentuko eszena harrapatzen dute. Hortarako askar lan egin behar dute, eta askartasun horrek eraman die pintzelkada askarrak eta motxakin lana egitea. Nik, nire herramienta kamera da, nik ez dauket pintzelik. Orduan, lehen esan dut bezala, naiz beste teknika batzuk egon, nik honako erabilidet kameran mugimendua. Irudi bakoitzak dauka mugimendu desberdin bat. Inkluso izan leike irudi batzu dare mugimendu bat baino gehiagorekin. Bi baino gehiagoia ez. Azpimarratu ez dago programa informatikoren erabilpenik, kameratik ateatan bezalaxe dare, argazkiak. Eta, gutxi gora bera hori izan da. Zergatik zaindu izena. Konturatuko zarete, argazki guztiek basoan egindakoa dira. Bat ezik, danak baso barruan egindakoak. Hau kanpotik egindakoa da, basoak kanpotik. Beste danak barruan eginda dare. Basoak niretzako, niri transmititzen dit, sentsazio ero emozio berezi batzuk. Lasaitasune, konfiantza, misterio puntue. Eta saiatu naiz, hori lortzen dudan transmititzea ikusleari. Ez dakit lortuko dudan, baina asmoa bintzat hori da. Eta gero beste bigarren irakurketa da zaindu beharra. Pandemia famoso honekin, zientifikoak eta investigatzaileak azpimarratzen digute bioaniztasuna galtzen ari garela, eta bioanistasun falta horrek eragiten ditu pandemia eta epidemia bata besten ondoren. Orduan,
baita, gure basoak eta itsasoa izango lirateke bi eremu, bi aniztasun gehien daukagun tokiek. Eta, klaro, ez ditugu zaintzen. Egin dugu nahi duguna, bai baten da bai bestean. Nik aukeratu dut basoak, aber sensibilizazio pixka bat lortzen dugun. Hori erakusketari buruz. Eta bigarren, detailea izango litzake publikatu dudan liburue. Liburua da, azkenengo 5 bat urteko bilduma bat edo, esango nuke. 3 zati dauka desberdin. Lehenengo zatia izango litzake argazki makroak edo detaile txikik, baina teleobjektiboarekin egin da, distantzi batetik. Bigarren zatia izango litzake impresionismoari dedikatua. Hor lantzen ditut beste teknika batzuk, ez bakarrik kamaran mugimendua, baizik beste teknika batzuk, izan likela baselina edo objektibo bereziek, edo esposizio anitza, ere, esposizio multiple esaten zaiona. Eta ja 3. zatia izango zen abstrakzioari dedikatua. Da, hor denetik dago pixka bat irudi desberdinek dare. Eta, gutxi gorabehera, liburuan erostea nahi duenak, bertan erosi leike, 30 euro balio du. Balio du esaten dut, zetik niri kostatu zaidan dirua da, nik ez dut ezer kargatzen, bestela letzeke salduko. Eta bertan erosi leike, edo bestela nire web horrian, josugarai.com dauka izena, eta hor enlaze bat eta sartuan, eta nirekin kontaktuan jarri zuzenean, eta jazta. Eta hitz egingo duke. Bebaita erakusketako irudiak salgai dare, eta ikusiko dituzue pare baia salduta daukat, lehazpitik. Orduan, aber animatzen zaiten da